Kaixo, Iker! Kaixo, Jenny. Zemuz! Ondo, bueno, hementxe, egun zoragarri daukau. Bai! Eta plan polita, así que... Zepozu! Eta nire kriston ilusioa zuen bene ortea benetan. Nire potzin dago, hemen egotea, ze kontatu dezakegun. Iker abeslaria eta rap munduan mugilutako pertsona bat nolatan hasten zinen mundu honetan. Bueno, nik uste denok bezala, lehenengo entzule bezala. Bai. Asko gustatzen zitzaidan hasieran ska musika eta guzti hori. Eta hortik ja ezagutu nun reggae musika. Eta behan dugu bai rap musika eta, inguratzen duen guztia, jazz, funky, soul eta guzti hori. Orduan, hortan dena enpapatu ondoren, hasi nintzen, pixkat ere, pentsatzen, nik agian ere, letrak edo idatzi ditzaket, Niri ditudan pentsamenduak, bota eta hori. Eta orduan, lagun batek lua deitzen dena, berak reggae egiten zuen, eta kuadriakoa zan eta hori. Eta orduan, behin esan nun, erakutsiko dio daukadan letra bat, ea zer iruditzen zaion eta hori. Eta tipo hori gustatu zitzaion, eraman nindun pare bat kontzertutara berarekin, kolaborazioak egitera, eta gero, handik aurrera pixkanaka nire bidea ere egitzen. Ze politetan letrak egitea da. Bai, noski. Eta nogu berren pentsamenduak pixka bat nola isladatzea, ez bakarrik pentsamendua kezkak pozak ere. Bai, noski. Azken finean, idazketak balio dezake, gauza, zuk esan ezuna, gauza txarrak kezkak, edo pozak ateratzeko, batzutan, azkenean, ez dakit, batzutan da momentuko sentimendua, eta bestetan nostalgia hori, Agian zu zaude oso kezkatuta edo gaizki, eta ateratzen zaizu letra polit bat egitea, Horrela sortzen ez duzu zer rekonfortantea, eta gogoratzen dezun gauza onoiek. Eta beste batzutan, egoera traumatikoak pasa ondoren, igual momentuan ezin dezu deskribatu, baina pasa ondoren ondo zaudenean, orduan distantziarekin, bota dezakezu barruan dakazun hori. Nik letrak egin ditut, eta egiten ditut, zagatik abeslari bezala, errepide badaukat, egizna nire letrak, eta ostra igual badako gai bat zuezta superutxarra dana, eta super iluna dana, igual hori da egon pixka agakasta gehien duena benkalera atera eta Bai, askotan bai. Nik uste dut azkenean sentimendu ilun horiek edo zut esan duzun bezala, konektatzen dute jendeakin, azkenean zu kontatzen duzunean egoera txar bat jendea identifikatzen da, igual ez berdina pasadulako, baina igual horrek sentiarazten zaitunak berak ere sentitu beste gauza bategatik. Orduan, nik uste bai, ez hori da beti konektatzeko modua, beste batzutan ere, ez daiteke rollo honeko abestu bat, eta jendeak esatea, nahi eta jarri eta dena aztu, baina... Ez da iluna, Ez. Hori da. Nire komentatzen denuk, aireala espresioaz eta rapan beti eguna polemika etxabal kontu honekin espresatzeko moduak ginen eta zuk zer duzu horrenikoak. Esaten duzu erabiltzen diren niretzen gaztik edo, nik uste justo rapa dela agian musiken artean, igual punkarekin batera edo, espresio gordinen egiten duena, Agian, da kaleko hizkuntzakin, eta nik uste bakigu kalean jendeak ez du hitz egiten beti dena superedukado, eta azken binean, lagunekin edo lo que sea, edo zeinek, botatzen dituzu
palabrotak edo lo que sea, eta bueno, eta batzutan igual ere, segun ze gai tratatzen ezun, igual, impacto gehiago sortzeko, igual ere bortitzagoa izan zaitezke, atentzioa deitzeko kontu bati buruz, ez? Adibidez, bueno, ez dakit, zaiten baezu, ez dakit, violentzia matxistari buruz, adibidez, igual kontatuko ez du historia gordin bat, ez, bortitz bat, eta azken finan gertatzen diren gauzak direla, ez? Eta hori gertatzen zen adibidez, Estatu Batuetan, NWA, Dr. Dre eta guzti horien taldea, esaten zuten. Esaten digute guk egiten dugula gangsta rap, baina guk ez dugu esaten tiro bat botako dizu, baizik eta guk kontatzen dugu kalean gertatzen dena. Errealitatea da, orduan hori ezin da zentsuratu, ez? Eta eskotan kontuz bizatea metaforekin zergatik oikoa daukazute metaforak erabiltzea rapak eta eskotan jendeak ez daki kasu hobetan metafora eta errealitatea nazten. Osea, bereizten, ez? Bai. Hori garrantzitsua da. Ere, nik uste dut, batzutan ere abila izan zaitezkela, ez? Metafora egitean. Pixkat imaginazioari ustea espazio txiki bat. Baina, bueno, haizu bakoitzak bere eran egiten du eta horregatik nik uste respetagarria dela, hori ez badezu, ez dakit, ez badituzu agian ideia arrazistak edo xenofoak edo zabaltzen, baina ere gertatu daiteke, igual pertsona batek egitea arrazismoaren kontrako abesti bat, esartuta arrazista baten buruan, ez? Orduan hori ere, azken finean hori, metaforak eta errekurtsoak milaka daude eta ulertzen jakin behar da bai, noski. Zure kasuan, zertan kokatzen zera letra bat egiteko garaiak. Galdera ona. Hombre, Ze era askotak, bai, esan. ez duzu eukiko gai, bai, beti ez. Ez. Hori, ere da segun. Batzutan atera daiteke melodia batetatik ateratzen diren hitzak, beste batzutan izan daiteke agian, gai honi buruz hitz egin dut, hasiko naiz, ez? Eta beste batzutan, ez dago gai konkretuik, azten naiz idazten, eta gero horti joten naiz erreskatatzen esaldiak edo, eta zera bida. Espalditik idatzi dituten bat esaldi gai honi buruz. Orduan, juntatuko ditut eta osatuko eta bestia. Ez, pixkat horrela izan daiteke, baina normalean, ez dakit zuri gertatzen zaizun, baina askotan baude ideia errekurrenteak, ez? Egunerokotasunean ikusten dituzu behin eta berriz, bai, ez? Eta nazkatzen zera, eta musika bihurtzen ez. Horixe da, bai, azkenean da, horren beste aldiz, pentsatzen eta honi buruz, igual egun batean idazten duzu parrafotxo bat. Beste egun batean, lerro bat. Eta azkenean kontatzen zen, nabil honekin bueltaka, eta jartzen zenean idazten, dituzu ideiak horren argi, ez? Gai horri buruz, esate dezula, eta dena horrela. Eta nik ikasiek letrak izan daitekela umorea lantzeko ere. Bai, Zergatik, ezakit umorea ikusi eitala modu oso bat edo zein gai lantzeko. Umoretik abiatuta tratatu ditzakeko. Bai, eriotzetik edo zen gauzera. Eta zatak egitea nik umoreakin lortzen dut zergatia tratatzen ari zera gaioi eta gehoia musikaituta are gehiago, Are gehiago, bai. Nik egia esan da,
Niri kostatzen zait, oso serioa naiz ni normalean letrak egiteko. Porque eso se casi se nota que badaukala humor puntual. Y casi humor zala beti paga eta jijijaja. El humor izatekela seriotasunitik abiatutako izaera puntu bat. Edo tristura ere humor puntu bat dela. Bai, noski izan daiteke, bai. Kontu da hori, nik esan nahi nuena zen agian batzutan kostatzen zaidela giro humoristiko hori. Emaita gauzei zortarako, izan behar da kapazitatea. Hori da, nik entzuten dut adibidez, Oskorri. Bueno, ez, gozategi barkatu, gozategi edo hori da, edo Joseba Tapia, ezagutzen duzu, beti oso letra oso humoreitsuak eta hori, baina beti gai potenteak jorratzen, ez? Edo Mikel Márquez, Bai. Horregatik, orduan nik igual oso zuzenki eta modu ez ironikoan tratatzen ditut temak, ez? Bai, ez hori, askotan flipatzen dut, bertsolariak ikustean. Improvisatzen egiten dute zer aldizutena barrea eragin, ez? Ze talentoa, ez? Bai. Eta niri hori pixa falta zait, ezakit landu behar deten edo, baina... Goko izaten bezalako bada eta puntu, ez? Bai, noski. Bai, kontua da beti ikusten duzu norbait zer egiten eta zu ere berdina egin nahi ikatea, ez? Nik ere gertatzen. Bai, ez? Hau izan, nik hau izan, eta alagintzea. Zer esan nahi dut, raperoak ere ez dutela soilik rapa entzuten. Abenago komentatu duzu Oskorri, Tapia, Gozategi, osea, entzuten duzu ere. Bai, nik uste oso garrantzitsua dela, azken finean ez baldin mazera zure getotik ateratzen, ez duzu gehiago deskubritzen. Eta, izan erabiez justu rapa egiteko, nik letra egiten ditut, baina musika egiten duen jendeak sampleak erabiltzen ditu, ez? Hau da, bestea bestien zatiak. Orduan, klar, horretarako ezagutu behar dezu hori esan ditan guztia. Jazz, funky, soul edo nahi dezun musika, eta gero horrekin sortu rap musika, ez? Azken finean, orduan, erreferente ezberdinak izatea ondo dago. Zorrela gero aplikatu ezakezu ere bai, ez? Hori, Gozategiren umore hori, zure letretan aplikatu ezakezu, edo... Ez dakit, gauza ezberdinako nasteko. Zer eman dizu Beñagan? Zer barkatu? Zer eman dizu Beñagan? Izena esaten duzu? Edo... Proiektuak. Zer eman didan. Gauza asko. Azteko, jende askok Beñat deitzea. Bai, lasaiz, hori askotan gertatzen zait, jendeak irakurtzen du Beñarrantz, eta orduan pentsatzen du Beñat deitzen naizela, baina ez nik ernaiz, eta bestea da nire abizenagatik. Baina, horrek albidetu idazkenan jende asko ezagutzea, ez? Bai musikariak, bai musikariak ez diranak. Eta hori beti gauza konpartitzea beti ondo dago, ez eta ez izan milaka entzule, gutxienez nire inguru hurbilean eta juten geran tokitara, jendeak gozatzen duela, eta horrek azkenean, zuk sortu ezun zer jendeari gozazten badio, izaten da, poza sortzen du. Eta gero, hori esango nuke ez, gero adibidez, ez dakit ez, ez tinungo famarik lortu ez ezer, eta eskerrak. Ez dakit nola izango den hori, baina nik ez nuke nahiko. Nik nahi ez
kaletik lasa ibilita, eta hobeto. Begira, zer edu agutista bat ezana uapegoa, hau esatea, osea. Bueno, nik uste, naiz eta hasieran nahi izan, gero jendeak ez dula nahi, hori benetan, hori ezan izango, bai, eta presioa, eta goza guztiek bida, nik egiten dut delako, nire lan daukat, eta esan da horrek entzen dizkit presio asko, eta gelditu nahi detenean, gelditzen dut, eta hori, orduan, aldotatik da, bueno, ondoago, baina eranxizatea alter ego bezala, ez? Beste pertsonai bezala, baina, bueno, batez ere pozten hau ez jatea nire izaera, ez? Osea, Iker hor egotea beti, eta izatea kontrolatzen duna bainarranx, ez alrebes. Eta adibidez, ze ezberdintasun dago, igual esan irazue, baina Iker eta bainarranx artean ze ezberdintasun dago. Azte galderak dituzten, bueno, esango nuke bainarranx badela, bueno, bainarranxek baitu, Ikerrek baitun ezaugarri asko, ez? Baina askoz azaleagokoak, ez? Azkenean, ni Ikerren gauztak, kanalizatzen ditut bainarranxen bidez, eta orduan, baina ikusten jaka beti askoz amplifikatuagoak, ez? Baldin bada sentimendu bat adierazteko, orduan izan daiteke azkenean abesti oso bat horri buruz, ez? Horrekin asko iteitezu, eta gero bestatzutan, adibidez rapean egitean, hor beti txuleria puntu hori ere badago, ez? Nire egunerakotasuna ez naiz bat ere txulua, de hecho, ez ait asko gustatzen atentzioa deitzea, etc. Baina joku bestela hori hartzen dut eta gustatzen zait. Eta azkenean, ariketa mental bat, ez? Eta forzatzen zaituna, lortuko dut rima honena eta hau azkar egingo dut, eta gero hori botatzea gelditzen zera ondo. Eta nik uste ere, jendeak entzutan hori, gauzaik dela, ez dakizu gertatzen ez nahizu, baina entzutean rapero bat, botatzen kriston fantasmageriak, esate ez du, nire sentitzen ez, haundia, ez? Ez da inoa esan. Orduan, da pixkat, ez da horren ezberdina, Ikerren gandik, baina baditu gauza batzuk igual besteak ez ditunak horren bestea zaleatzen. Eta nola ezagutu zen bainarranx? Nola ezagutu zen? Nola ezagutu, nola okurritu. Bale. Nola okurritu zitzaidan? Azken finean, zan nire proiektu musikalak pixat englobatzeko, ez? Azken finean, manabil regean, manabil rapean, nik ustatila bi estena, naiz eta anaiak izan, bakoitzak bere zen auka. Eta gero aparte ere musika pintxatzen dut, ere bai, ez, diskoekin eta hori. Baina, beti izen berdinakin egiten dut. Eta hori etorri zan, geneukan Revolutionary Brothersekin kontzertu bat, ezakit ezagutzen dituzun? Bai, sonatzen. Bai, dira DJ batzuk hemengoak. Uste, ikusi. Agian bai, ez? Beraiekin geneukan kontzertu bat, eta ni lehenago taldetxo batean ibilian nintzen, luarekin, nire lagunekin, baina orduan ez neukan nire izen propioa. Eta gero, hasi nintzenan, ni bakare kontzertuak ematen, jartzen zuten, Iker edo no seke, eta horrela nenbilen. Eta azkenan esan zuten, ez dugu jarriko Iker, no seke, jarriko dugu beste zozer, ez? Eta orduan badago hor, Jamaikan badaude hainbat abeslari, denak Shaba Ranks, Kati Ranks, Zagize Ranks, eta orduan ni Beñarán, nintzen ez, ¿qué le ponemos al Beñarán? No sé qué, Beñarranx, ja. Eta azkenan bromakin hor txegititzen, orain arte. Egia esan da, ondoago nik pentsatu ordez, ez, beste norbaitek bautizatu izan da. Eta ideia ematea, eta... Bai.
komentatu dugu zuen laguna Lua. Bai. Luari bezaleko diago musua. Bai, noski. Lua. Musu bat erantzeko. Hori da, justu bida, azken elkarrizketa egin diatena berak egin zidan. Agai! Bai, ze berak ere musika egiten jarraitzen du, eta bere, bere zigilu musikalean edo, egite dituzte elkarrizketak inguruko jendeakin. Orduan, proposatu zidan justo larun batean egiteko. Eta beraekin ibilintzen. Baika, mila eska, etortzea gati benetaz. Mila esker zuri, aukera hau emateagatik. Bilaleko diaguneni beste musuan. Hori da. Jende. Agur. Musu bat.